No sé, jarriko dizut. Zein ilunpetan gauko, zula ze? Jamaldi, lecho. Zena eroite. Zekizko lecho, jamaldi. Zaren jaztuko. Zer? Lekin lecho. Ha, ritxo pizkat, eh? Nondo gizko jartzen da. Gizko amustu da. Nondo pizkat da, zai? Ha, nun ez dute. Ondie, guan, ondie, ondie. Tokan katarten, hori da. Ai. Egin behar diozu kamarari kasu, ja, hor da gonean. Hau da, PortAventura ez zela. Ondo, ondo. Hain bestea. Kontuz kotxea datorrean, kiepiz azterrega. Zer kontzentratu, eh? Kotxea datorren. Vale. Har, burangoa? Horria sortu barria. Bai. A ver. Hostia, los niños eran para los machos. ¿Eh? Sí, ya. Él está joven, Enrique, ¿eh? ¿Dónde caíste? Vale, a ver. Va ahí, saltas un y vale más a venir, ¿eh? Ahí está hablando que hizo. Bera, gero bukaren ibiltzen da arrastaka. Izango dizu non ibili behar. Bale? Deno kaldauzko barrio piztuta? Ba, ez dakit. Bueno, da zek. Tatu gara zuen interna. Zik beste dauket. Bai. Ez da zuen interna batera. Eratzetik, bale? Hain, bau. Bakoitza niruga, odo? Ez niru barra. Bizita jun txibara. Zu, segitu behai, eh? Ez galtzeko bidea. Ai, ama, konkorra daute nintu. Baita, ez egin porta gantzatuzkoetan, zik asko da. Ega, Aymar. Baze. Ai, beldurre. Ai, tantana gai. Iru itzen. Au. Au. Beldurre. Ostra, Maggi. Maggi. Lasai, eh, lasai, lasai. Aurrera go! Etxon lagun guztu hor baita. Bai, bai, lasai. Lagun du. Beste aurrera go. Beak sartzeko, horzen. Eskeletoak ez daude, eh? Eta hor da. Hori da sustraia. Zua egiten sustraia. Vale?